Kaixo, Isabel Arrese naiz, Azular Institutoko elkarbizitza proiektuaren beste arduradun bat. Nire kidea, Marisarekin, egon zarete apur bat lehenago, eta berak kontatu dizuet, hainbat gauza gure proiektuari buruz. Nik komentatuko dut zer egin dudan Azular Institutuan azkenengo urteotan. Elkarbizitza edo bizikidetza guretzat institutuarentzat beti izan da kezka nagusitako bat. Eta badaramagu 2007tik lanean. Eta gure bizikidetza proiektuari deitzen diogu bizikidetza positiboa. Zer lortu nahi dugu bizikidetza positiboan, zer nolako oztopoak ditugun? Horiezek dira gure erronkak, oztopo horiezek gainditu nahi dugu. Eta horretarako martxan daukagu proiektu bat, elkarbizitza positiboa izenekoa. Dauzkagu hainbat eta hainbat arazo zuek moduan, eta saiatzen ari gana gainditzen. Honetan izango da gure jarduera eta kontatuko dizuet. Mila esker atentzioagatik.